topaketa asko gustatu zait, iruditu zait aukera bikain bat, divulgazioa helburu dugun erakundeak elkar ezagutzeko eta elkarlanerako, etorkizunerako elkarlanerako, eta nik uste dut oso baliagarria izango dela hemendik aurrera aliantzak sortzeko eta ideiak partekatzeko. Iruditzen zait oso interesgarria izan dela, beharrezkoa ere bazan horrelako zerbait antolatzea, aktore guztiak, divulgazioan gauden aktore guztiak elkar ezagutzeko eta harremanetan jartzeko aukera izatea. Bakoitzak gure interes puntutik, baina danak divulgazioaren aldeko. Interesgarri izan da ere ezagutzea beste leku batzutan zer egiten ari diran da nola antolatzen dituzten, bai Barcelonakoa, bai Fundación Descubre Teresa Cruzekin, bai Oviedokoa eta bai Zesikekoa. Oso aberatsa iruditu zait, azkenean, zientziaren divulgazioan gabiltzanok elkar ezagutzeko, batzuk ezagutzen gara elkar, baina elkarrekin bidea hau eraikitzea askoz indartsuago egingo gaitu eta baliabideak ere partekatuko ditugu, bai agenda kontuak koordinatuko gara eta azken finean aurrera pauso handi bat izango dela pentsatzen dute aliantza hau. Eta nik uste dut horrelakotan, hasiera baten kontseilariak esan duen bezala, elkarrekin ikasi egiten dugu eta ideia berriak sortzen dira, besteena kopiatu eta garatuta. Horrelako elkarretaratzetan denon garunak martxan jartzen dira eta ideia berriak lantzeko aukera bikaina dela iruditzen zait.